Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, gaur irailak 27 da, ostirala, eta gaurko egunean elkarrizketarik eduki ezarren, Maite eta biok egongo gara solasean, batez ere Aldapako San Ferminetako jaiei buruz eta jaia honei buruzko programazioari buruz. Baina orain momentuz hasiko gara beti bezala gaurko eguneko edukiekin. Guazen gaurko eguneko efemeriteak ezagutzera. Gaurko egunean, 1892an, Jean-François Champollion, egiptologo frantziarrak Rosetta harria deszifratu zuela iragarri zuen, hieroglifoak deszifratu ahal izanez. Mende bat geroago, 1946 urtean, Kronenbergen, Suedian, Cliff Burton, Metallica taldearen lehen basu jotzailea, taldeak izan zuen autoistripu batean, hil zen, 24 urterekin. Guazen orain, asteburu honetako agenda errepasatzera. Gaurko egunean, Kondestable jauregian, komikiaren 19. azoka erakusketa egonen da. Goizeko 9:00-etik, gaueko 9:00 arte, eta sarrera libre izanen da. Gaur ere, Murratako Udaparkeko jauregitxoan, Desenfoke Rallyaren 5. edizio Taylorraren, argazkiengintza Taylorraren, edizio egonen da, arratsaldeko 7:30 eta sarrera libre izanen da. Gaurko gunean ere, Aldapako San Ferminei hasiera emanen zaie, eguerdiko 12:00 jaurtiko den txupinazoarekin sarrera libre izanen da. Gaur ere, Ener Zinemaren Gure Lurra, Gure Etorkizuna zinema jaialdiaren edizio berri bat ospatuko da geltokin gaueko 9:00 eta sarrera libre izanen da. Gaur gaueko 9:00 ere, Burlatako Kulturetxean Burla Rock jaialdiaren 9. edizioa ospatuko da, YNT Rock taldearekin, eta sarrerak 29€ kostatuko ditu. Biharko gunean, La Pamplonesak kontzertu emanen du San Fermin Txikitoko programazioaren baitan, Udal Plazan, arratsaldeko 7:00 eta sarrera libre izanen da. Guazen gaurko eguneko irailak 27ko komunikabideen azal nagusiak aztertzera. Diario de Navarraren azala aztertuko dugu lehenik eta behin, EH Bildu eta PSN-ren botoi esker Oiaraneko alkatea mankomunitatearen buru dela dio egunkariak. Argazki nagusian berriz, San Miguel Klinikako irudia ageri da bere mende urrenean. Beheko albistetan, Imanol Erbiti eta Alejandro Balberde ageri dira, Erbitik Balberderi buruz duen iritzi ona plazaratuz. Alboko albistetan berriz, Epaileak CDR-ko 7 kideak kartzelara bidali dituela azaltzen du egunkariak. Bestalde, hautesleen 145-eko erako, politikoak dira lehenengo arazoa. PSN Geroa eta Podemosek Koldo Martínez senatari autonomiko hautatu dutela argitzen du azkenik komunikabideak. Diario de Noticiasen azalarekin jarrituko dugu, apustu eta joko etxeak Nafarroan 8 urteetan 28-tik 71-era pasa direla aurreratzen du egunkariak. Argazki nagusian, kanpion independenteak Iruñerriko mankomunitateko presidente berria bihurtu dela azaltzen du Noticiasek, barkatu. Beheko albistetan, Ken Loach, zinemagilearen irudi eta hitzak ekarri dituzte azalera, filme radikalak gobernuentzako arriskutsuak direla dio honek. Sergio Fernandezek atletismo mundialean filen erdia gaur bilatuko duela argitzen du egunkariak. Bestetik, Noticias taldeak Euskaltzaindiaren 100 urteak komiki batekin ospatu dituela azaltzen dure. Eskuinaldeko albisteetan berriz, justiziak garraio hiriko kontratuaren desegitea bermatu du.
Koldo Martínez, senatari autonomiko berria da. Guarda Zibilak, bestalde, Bianako alkate ohia Navarra Sumakoa plenotik atera duela argitzen du egunkariak ere. Eta azkenik, beldar asiatikoari guda titulorekin espezie inbasore honi buruzko artikuloroa aurreratu du Notiziasek. Gara egunkariaren azalarekin orain, Auzitegi Nazionalak zazpi katalanak terrorismoagatik kartzelaratu dituela salatzen du egunkariak bere titular nagusian. Ezkerreko albistean, Kampion Independentea Iruñerriako Mankomunitateko presidente berria dela argitzen du ere. Argazki nagusian, Errealaren atzoko partiduko irudia ageri da, non Alabes taldeari 3-0 irabazi zion. Bestalde, Zinemaldiak Donald Sutherland aktorearen ibilbidea saritu duela azaltzen du egunkariak ere. Azkenik, Pirinioak berotzen jarraitzen dutelari buruzko erreportajearen aurrerapena ageri da portada nagusian. Berria egunkariaren portadarekin jarrituko dugu, CDR-etako zazpikide terrorismo delitua jota kartzelaratu dituztela azpimarratzen du egunkariak bere titular nagusian. Ken Loach zinemagilearekin egindeko elkarrezketaren aurrerapena dakar ere azalak. Bestalde, Oiarango alkatea, Iruñeko mankomunitateko lehendakari berria ziurtatu izendatu dutela argitzen du ere. Bestetik, Euskal Taldeen futbol partiduen emaitzak ageri dira. Argazki nagusietan, G7-aren kontragailurraren irudia ageri da eta honek aukitako ondorenak. Baita, Bilboko Euskalduna jauregian Ertzainak taldeak jotako kontzertuaren irudia ageri da ere. Agurne Gaubeka hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendariaren hitzak ekarri dituzte azalera ere. Presoen urruntzea gurasoen osasun mentalarentzat kaltegarria izan daitekeela ohartarazten du berriak ere. Azkenik, Roger Wings eta Samuel Clegg NASAko ikertzaileen hitzak ageri dira azal nagusian. Euskal Herria Irratiko webuneko azalarekin amaituko dugu. David Campion Independentea Iruñerriako Mankomunitateko presidente berria dela azpimarratu du. Alboan, Aritz Aiesa Mankomunitateko presidente Oiaren hitzak ageri dira titular moduan. Euren ohitagaitza alde batera utziko zutela adieraziz. Azkenik, Orreagan erromes bat hil egin dela azaltzen du komunikabideak bere portadan. Has gaitezen Zizurko albisteekin. Zizur nagusiko parrokia batean lapurtzeagatik lau urteko espetxe zigorra ezarri diote gizon bati. Lapurketa duela bi urte gauzatu zen eta eraman zituen diru, objektu eta eragindako kalteen balioa 2.000 eurotarainokoa izan zen. Atxilotua Astigarragako gizon bat da eta lehenagotik lapurretak egotzita ere kondenatua izan zen. Kasu honetan atzmarkak izan dira proba nagusia. Bestalde, azaroaren 10ean egingo diren gorte nagusietarako hauteskundeekin lotuta, hautetxien errolda kontsultatu daiteke urriaren 7 arte udalean, goizeko ordutegian. Goazen orain Atarrabiara. Pasaden asteburuan, txirrindulari batek istripua izan zuen Arreko Trinitate alboko ezponda batetik erortzean. Bestalde, Bakearen parkea espazio ludiko bilakatzeko lanak hasi dira. Astebururako planei begira, gaur Jorge Sánchez 20 urtean kantuan aratonat eta bihar Tullidos emanaldiak egongo dira Kulturetxeko antzokian arratsaldeko 8:00. Sarrerak leiatilan edo interneten eskura daitezke. Bihar ere, Osina kaleko arte jaialdia ospatuko da El Ventorrillo parkean, Arreko Trinitatearen ondoan. Bertan, 11 artista nafarrek hartuko dute parte, guztiak hamarkada bat baino gehiagoko eskarmentuarekin, grafiti eta muralismoan. Trinitateko hormari bizi berria ematen saiatuko dira mural handi bat margotzen, eta bide batez, ingurunearen itxura edertzen eta hobetzen. Inguruko parkearekin bat etortzeko diseinuen gaiak natura eta Iruñerriko eskualde honetako izaera, herritar eta hiritarren elementu ezberdinak izango dira. Jaialdian, musikarekin gozatzeko aukera ere izanen da gaueko 9:00 arte. Horretaz gain, urriaren 4 arte, argazki menua izeneko argazki erakusketa egonen da ikusgai aste barruko arratsaldetan, Kulturetxeko erakusketa gelan eta urriaren 3an, jaien aurreko kontzertua eskainiko du Nafarroako Orkestra Sinfonikoak. Herriz aldatuz, Tiebasen joga egiteko aukera egongo da urritik aurrera. Ikastaroak eskainiko dira astearte eta ostegunetan abendura arte. Informazio guztia udaleko web orrian aurki daiteke.
Horretaz gain, Baldizardeko mankomunitateak peoiak bilatzen dituela jakinarazi du. Interesa duen orok baldintzak interneten kontsulta ditzake eta eskariak urriaren 8 arte onartuko dira. Bukatzeko, Iruñean David Campion hautatu dute mankomunitateko lehendakari ezustean. Euskal Herria Bilduk lehenik eta PSN-ek ondoren euren hautagaitzak atzera bota dituzte. Eta Oiarango alkatearen izendapena babestu dute Navarra Sumak bestalde haserre den antzezpen bat izan dela salatu du. Campionek pozik historikotzat jo du 500 biztanleko udal batek 350.000 herritarrei gertuko zerbitzua eskaintzen dien erakunde baten gidaritza hartzea. Bestalde, gogoan eskulturaren inaugurazioa egingo da bihar goizeko 12:30 1918 San Ferminak gogoan plataformak deituta. Kulturarekin lotuta, Don Quijote Baleta Iruñako baluartera iritsi da Dantza Konpainia Nazionalaren eta Nafarroako Orkesta Sinfonikoaren eskutik. Emanaldiak gaur eta bihar izanen dira. Eta bukatzeko, kirolarloan udalak harrera egin die Lanuzia Alicanteko udalerrian egindako Espainiako atletismo txapelketa absolutuan dominaren bat lortu zuten atleta nafarrei. Nafarroako ordezkariek 10 domina lortu zituzten abuztuaren 31-tik irailaren batera arte ospatu zen txapelketan. Urrezko 6 eta brontzezko 4 eta Grupo Empleo Pamplona Atletiko 4. Geratu zen parte hartzen zuten kluben artean. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Lohitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 parzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta guztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, Baztango bihotzean, Baztan kanpina. Kaixo, lehena epetu dugunez, gaur hasi dira San Fermin txikitoko edo Aldapako San Ferminetako jaiak eta ba, Maite eta biok eragunen gara ba, programazioari buruz izketan edo solasten. Ez da, Maite? Hala da, bai. Gaur hasi dira, ez? 12:30 uste dut izan dela bai. Soziria. Bai, Aldapako bai. San Ferminetako elizatik jorti dute eta seguraski orain ba, bazkalosten egongo dira auzoko kideak ba, jaie hasiera eman ez da? Gainera gaur ostirala goizean, printzipioz, auzoko jendea bakarrik biliko zen, ez? Bai, gero arratsalderago, ba, jendea lanetik ateratzen denean, ikasleak ere... Gerturatuko dira. Eta, guiz, gainera, hainbat eta hainbat ekitaldi eta edokintza daude programatuta, osea, hiru egun dira, baina azkenean hor metatuta daude eta hor duro daukagu zeo zer ikusteko, ez da? Dena den ikuste dut ikasle gazteenek institutotik atera eta bai, batzuk ja gerturatu direla eta handa bazkaritik. Adibidez, gaur arratsaldean, ba, erraldoiak eta burundiak aterako dira plazaratik, arratsaldeko 5:00, mendik gutxira. Eta gero ja, ba, 6:00 uste dute San Francisco plazan egingo dutela, ba, auzo argazkia urtero egiten duten bezala, ba, auzokideak epitzen dira leku konkretu baten eta egiten zaie ba, jaietako argazkia. Egia da, hau, ostirala justu dela gehiago auzokideen eguna ez, eta gero asteburuan ja, jende pila hurbiltzen dela, eta orduan
bai hartzen duela antza gehiago San Fermin, benetako bai. San Fermin, bueno, benetako. Edo, uztailean egiten den San Fermin horren antza, baina eskala bai. Txikiagoan. Naiz eta alde zaharrean ospatu, alere, Iruñerri oso gerturatzen gara gutxi gora bera, eta San Fermiak bezala bizitzen ditugu jai hauek, gila da. Gainera, bueno, arratsaldean zehar ere musika egongo da toki desberdinetan, eta asteburuan zehar, bai. Asteburu osoan zehar. Adibidez, ba, Bullizio Pinatik irtengo dira txarangarekin zeitar ditan, eta uste dut ordu berean, Mainotako pilotalekoan egongo dituztela ba, pilota finalak, orduan kirolak gustuko dituztenek eta pilota partidu bat ikusi nahi duten ikusleek, ba, gerturatu baldira pilota ikustera. Eta gero uste dut, zezortzitan, txikiendako entzierroa gonen dela, ba, gurpildun zezenekin, eta ja, marretan uste dut, aldapako kaletik aterako dela, ba, urtero bezala zezen zuzkoa. Gainera, aipatu dituzun aurrentzat erraldoietaz gain, boster ditan ere txokolata egongo da arranoan, eta gero aurpegiak margotzeko aukera eta tailer desberdinak. Beraz, egia da ordu berean badaudela ekintza desberdinak, eta horrela bakoitzak aukeratu dezak ez zertara joan, ez? Eta bai. plan ederra da, eguraldi honekin, alde zarrera bai. Gerturatu eta zerbait topatuko du. Beti, musika, jai giroa, alaitasuna, familia, adin guztietako programa, eta gero, gaua iristerakoan ba, batzuk edituko dira, besteak etxera, normala den bezala. Gauean, ba, txondetan egongo dira kontzertuak, Cop, Streetwise eta The Guilty Brigadek joko du, ba, jende gazte eta ezen gaztearen txat egongo dira biretuta, baina nala ere, hainbat taberna eta ostatuetan ere, herriko narranon adibidez, ere kontzertuak eta DJak antolatu izan dituzte. Eta beraz, festa luzatuko da, inork ez dakit zer duela arte, ez? Segurazki luzatuko dela, ze biharko gunean ja hasiko dira dianak goizeko beratzeetan, orduan goiz jaikiko dira batzuk dienek ikusteko, edo oira joan ez direnak ere jungo dira dienetara. Orduan gau paseroren bat ere aurkitu dezakegu goizeko beratzeetan hor kaletatik tartean. Eta gaur esan duzu pilota partidak ditugula, ez? Dena den, kirola ere badaude ekintza gehiago, bihar adibidez ordu batetan egiten da zenbat garren edizioa barkatu, Ai, bueno, ez dakit, baina urtero egiten den 60 urtetik gorako entzat lasterketa bat 100 metro dira bakarrik, eta jendeari asko gustatzen zaio hori ikustean, ze azken finean nahiko kuriosoa da. Uste dut ordu bat aldera, la ordu bat aterdi aldera egiten dela, eta oso ekintza berezia da azken finean. Bai, eta gainera pilota ez da bakarrik mutilentzat, baizik eta emakumeentzat ere, zeren biharko gunean, goizeko 11etan, Mainotako frontoian ere emakumeen pilota partidua jokatuko da, eta gainera ordu berean ere aldezareko erraldoiak aterako dira, orduan erraldoiak ikusi eta segituen pilota partidua daukagu. Baina horretaz aparte ere, ba, pintxo potea egongo da aldezarrean zehar, hainbat esatuetan, Santo Domingoko merkatuan ere euro baten truk pintxo potea plazaratu egin dute, batiketak bukatu arte, barkatu, eta ala ere, ba, kaletan giro egongo da, dantzariekin, musikarekin, gaiteroekin. Bai, nolabait ere sustatzen da alde zaharreko komertzioa, ez, pixka bat bizirik mantentzea. Horixe. Eta horretaz gain, ekintza solidarioek ere badute bere tartetxoa. Uste dut, Zaporeak eta Helpna, izan duten erakundeek, jarriko dituztela, bueno, stand edo postutxoak, haien informazioa emateko, eta baita ere haien materialak saltzeko, beraz, norbaitek informatu nahi badu, ba, gerturatu daiteke, eta han egongo dira bihar egun osoan zehar. Oso, ongi, egia da, jai giron ere, ba, informazio guneak oso ohikoak direla, batez ere, ba, solidarioa bultzatzeko edo elkartasuna, azken finean, jai giron ere elkartasuna elarzi behar da. Hori dela eta biharko gunean elkartasun bazkaria ginen da auzo gunean, txonden, ba, kokalekuan, herriko tabernak antolatu du ba, bazkaria ba, tiketak erosi duten entzako, eta hor egongo dira ba, auzokideak edo auzotik kanpokoak ere gerturatu nahi dutenak ba, azkenean gazte bazkari moduan egoteko. Tala ere, bai, seguraski, ba, peinetan, ostatuetan, seguraski, beteta egongo direla reserva guztiak bazkarirak ordurako. Zerrai, ez bihar. Eta gainera, bueno, barkatu ez zerbait, euskal folklorea ere oso presente egongo da, ez? Jebaldunak, euskal dantzak, trikitilariak, txistulariak, mota horretako, bueno, ez da ezer faltako giroa sortzeko. Aztu zait, baina nerek, azoan zehar kaldereteak egingo dituzte, orduan, segurazki kalean zehar ibiltzen baldin bazara,
usain goxo bat erotoreko zitzula, zeren azken filan kalderak zeak egongo dira egiten osokideak. Espero dugu ba, itzalean egitea, zeren azkenean, uste dut egun eguzkitzua egingo dela biharko egunean ere. Suposatzen da, bai. Suposatzen da, espero dugu ba, guztiok. Hala ere, ba, eske, bazkal ordua amaitzear edo amaitutzaten bango dutenean, seguraski ja, musika egongo da kaletan zehar, elektrotxarangekin, ba, kaldereria, Santo Domingon, alde zar guztian zehar egongo dira musikal taldeak jotzen, oso gire derra, ja, arratsaldeko lehen ordutatik, eta hori da mundiala. Nera peinekin ere txarangak aterako dira, ez? Eta gero ja, arratsalderago erromeria ere egongo da Nabarreria plazan, eta gauean, bueno, arratsalde gauean berriz ere kontzertuak txosnetan. Ni ja, akorratzen naiz iazko urtean, igo nintzela lagun batzuekin pote bat hartzera atxaldeko seiak aldera, eta Nabarreria zegoen jendez beteta, San Fermiak be ziduditen plaza hori, oza, izin izan zen, igual pote bat hartu, ez da mugitu ere egin, claro, un oso ona ateratzen, arratsalde oso ona, jendea gertrotu zen ba, pixkat ere gehiro ikustera. Eta uste dut aurten ere olako egoera aurkituko dugula. Egunak laguntzen badin badu, segura aski, kaleak bete, jendez bete eta egongo direla. Ziur baietz, dena den, bueno, gero beti topatu dezakezu hor txoko bat, ez, gustora egoteko. Igual pixka bat urrundu, eta interesatzen zaizun ekintzak bilatu programan, eta hoietara joan. Bai, ja gau aldera beti bezala egongo dira baita ere ba, gurpildun zezenak batxikientzako, ba, jolasteko, azken orduetan, zezen zuzkoa amarretan ere, eta seguraski ba, gauean ba, ostatu tabernetan kontzertuak antolatu izan dituzte, txaznetan ere egongo da musika. Larrain ideia, dantza ere egiten dute bai. Eguerdia pixkat pasat, ui eguerdia barkatu, gauerdian. Hori bai, da? Uste dut, era... Barreria plazan ere. Era dantzatuko dutela, ez da? Bai, hori. Eta, bueno, ba, oskenean, laurun bat ere, egun potentia dirudi. Eta gero, ja, igandean, pixka bat lasaiago, ez? Ostiralekoa eta larun batekoa, bueno, eta gero... Ja, pixka bat, bai. Lasaitasun modua, baina nela ere, ba, hainbat ekintzare daude, dianak berriz ere egongo dira, ba, gopasero entzat, edo goiz jaikitzen diren entzat. Eta amaikatar ditan, ezpata dantza aterako da kurtidore eskaletik, ba, duguna dantza elkartaren bidez, eta gero ja uste dut, ordu eta kaldera berriz ere dantzatuko dutela odoletxe plazan orduan, ba, dantza hau eta dantza euskal dantzak gustuko duten entzat, ba, segurazki aukera hona dela bertaratzeko. Erakustaliantzeko bat, ez, udaletxe plazan, eguerdian, gero poteatzeko primeran. Bai. Edo bazkala aurretik, ez, zerbait egiteagatik. Bai, pote bat hartzeko. Eguraldiona eta giroa aprobetsatuz. Bai, eta gainera, eguerdi aldera, ba, egongo da aldapako San Ferminaren prozesioa, orduan, igual, prozesioa ikusen nahi dutenek jarrituko dute ibilbidea, bestela, ba, bote bat hartzen baldin bat zaude, ikusten baldin bat duzu, bo, hortxe zaude, eta aprobetsatu dezakezu ere ba, San Fermin txikito hori agurre emateko, ba, artengo jaiei emaneaz. Eta seguraski, ba, arratsaldean ere ba, txikientzako tailerak egonen dira, ez da, delakoak. Bai, suposatzen dut baietz. Makillajeak uste. Eta musika ere, eta musika ere, baita ere, suposatzen dut egongo direla imatekintza. Eta ja, ba, pixka eta arratsaldean, beti bezala gurpildun zen kine haintuko dituzte jaiak eta amarretan. Irunean zuzenekin dagoen oitura hori. Beti bezala. Animatu dituzte baita ere txikiei bakoitzak. Beraien zezenak bai, eramatera, etxetik ez? Eta maretan egongo da zezen zuzkoa, beti bezala, eta maiela emateko. Aurrei asko gustatzen zaiela. Bai, zen, azkenean ja igandea gauea ja pixkate aztelena hor dagoela, baina, bueno, ala ere, aukera dago pixkatere gauar arte egoteko ba, pixkat giroan eta jaiari amaiera hona emanez, ezta? Bai, bai, dudabarik. Gainera, bueno, asteburu hontan planak daude mundu guztiarentzat, beraz, inork ez du aitzakiarik behintzat bueltatxo bat ematera ez hurbiltzeko. Bai. Badago jendea uste duena San Fermin txikito, San Fermiak baino jaio hobeagoak direla. Bai, eh? Olakoak entzun ditut oraindik ere Iruña herrian zehar, ezta. Bueno, igual ez dago kanpoko hainbeste jende. Hori zera. Baina ere kontzentrazio hori batzutan bai, bai. Hainbeste jende izan daiteke pixkat agobiantea edo. Batzutan bai, baina ni alare oso gustura egoten naiz batez ere San Fermin txikito. Bai, nik uste dela hori, bilatzea pixka bat zure txokoa eta oso gustura egoten da. Gertura dugu zara zehazari ikustera edo... Bai, segura eski bai. Bai, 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 bertan ikusten garen. Ea, ba.
Beno, gu gaurko zamaitu dugu, orain bi erreportaiekin utziko zaituztegu, alde batetik plazaran egondako San Fermin txikitoko kartelen erakusketa batekin, eta bestetik kiriketan programaren edizio batekin, Arrabita eta orkestraren kontzertuarekin. Espero dugu asteburu ona pasatzea eta astelenean berriz ere ikusiko gara.